Azken paseoa. Zubia gurutzatzen dugu. Nafarroako zelaietara abiatzen gara. Ibaizabal ibaiaren ertzetik goaz. Gure azken paseoa da. Biok jakitun gara. Ibaian ura badoa. Nafarroako zelaiko putzuan, belar guztiak ur gainean. Jon Idigora zen arbolaren olbotik astiro gabiltza. Denbora gelditu nahi dugu. Bela txikietarantz abiatzen gara. Albertok perretxikoen bila joatea gustokoa du. Arbola gero eta berdeago daude. Odei eta txorien hegaldiaren lekuko gara. Iragana atzean geratu da, etorkizuna oraindik ez da iritzi, eta orainak ihes egiten digu. Muino baten eserita, baiari begira, berbetan ari gara, asko dugu kontatzeko. Mugimendu antinuklearra, intsumizioa, krosa, lab, saskibaloia, biantzi, lurra, herria, zenideak. Batzuetan izitzen gara, aurrez aurre gaude itzi gabe. Orduak igarotzen dira, ilargia mugaezin agertzen da. Haizeak basotik jotzen du, mugitzen dituen arbolaren hostoak entzuten ditugu. Mundua hemendik milaka kilometrotara dago, belarra hasten entzuten dugu. Lehen gauzak etengabe aldatzen ziren, inolako oinarri sendori gabe. Orain egindakoa ezabatzen da eta gauzak ahazten ditugu. Bizitza garo tanta bat bezalakoa da, utza eta ieskorra. Arbolaren hostoaren gainean jarrita, eguzkia ageri denean desagertzen da. Orduan, hostoak gogoratzen du garo tanta. Amaitu dira gure urteak. Eta orain, auskor eta dardarati desagertu egin behar du. Desiorik ez dagoenean, dena dago gure eskuetan. Behar bada, norbaitek amestuko gaitu batera eta berriro elkartuko gara. Aulki bat, mahai bat, ardo botila bat, bertan eseriko gara eta aspaldiko gaietaz hitz egingo dugu.